Alde sartuta, Iruñako geltoki zarrera hurbiltzen nintzenean, hor atxeden bat ematen zen geltokia da, gelditzeko tokia, eta aprobetxatzen nuen nire osaba Jose Maria Artzaiaren gazta zati bat hartu eta jateko, dastatzeko. Gaur pixka bat hori proposatzen dut, dastatzea, Artzai gazta dastatzea, eta horretarako zuekin dastatu nahi dut. Ongi etorri, Marta Pérez Loperena, Artzai gazta elkarteko lehendakari. Eta ongi etorri Ainhoa Oñi, Artzaia elbete lesakarra, esan dezakegu. Bai, nitoki guzitakoa, azten behidaso eskualdekoa. Beraz gaur gaztarik ez zaigu faltako, ez da? Ez, dudik ez. Gaztaren barrenean sartuko gara. Kasu honetan Artzai gaztaren barrenean. Eta Artzai gazta egitasmoa ezagutzeko aukera eukiko dugu. Programa honetan beti jasangarritasuna eta iraunkortasuna bezalako kontzeptuei heltzen diegu, eta gaur gaztari koske eginez helduko diogu kontzeptu hori, eta Artzai gazta elkartea ezagutuz. Horretarako esperientzia zehatz hau ezagutuko dugu, hurbilduko gara. Bideo batzuk grabatu genituen, bertako kide den Artzai batekin, proposatzen dizuet bideo hauek ikusiz, gogo eta hauek zabaltzea, eta gure ikusentzuleekin partekatzea. Ongi? Ongi. Guazen lehenbiziko bideoarekin. Artzai gaztako elkartekoak besteekin ze alde dute, pixkat Artzai gaztak du asistentzia tekniko ona, eta horrekin lortzen duzu gauzak ongi egitea, eta gero pixkat zehatzeko, edukitzeko hori laguntza eta osasun bidea rebisiotan da dena prestakuntza ona edukitzeko. Garrantzitsua ikusi genuen elkartea sortzea, banaka zailago delako gauzak lortzea, eta denan artean elkartasun batekin erresago da gauzetan da indar egitea. Marta, hemen hitz egiten da produktu osasuntsu bat, bete beharreko osasun arauei erantzuten diena, gainera Artzaien arteko elkartasunean oinarritutako elkarte bat dugula Artzai gazta, eta hori dena kontutan eukita, orain konta iguzu, nola sortzen da eta zertarako Artzai gazta? Bai, Artzai gazta, Euskal Herriko Artzai gazta egileen elkarte bat da. Gure ardi latxaren artalde propioaren esnearekin bakarrik egiten dugula gazta, prozesu guztiak kontrolatzen ez, eta modu artisau baten. Berez, kooperatiba, 80ko hamarkadan sortu zen kooperatiba bat bezala, eta bere helburu nagusien artean, Artzaiok egindako gaztaren kalitatea hobetzea da, gure gaztaren nortasuna eta identitatea defendatzea, eta baita ere gure gaztaren promozioa egitea. Berez, Artzai gazta guretzako altxor bat da. Altxor bada, Ainhoa, zuretzako Artzai gazta? Hombre, ni Artzai gazta gabe ez nekien ondik hasi. Martxan jarri nintzenean, zer ez nekien, eta Artzai gazta elkarteak lagundu zidan, dena martxan jartzen. Ustez, derrigorrezkoa da, ia. Oso bitxia da, ez? Gaur egungo gizarte eta kultura sistema kapitalista honetan erakusten diguna bada elkar kompetentzian aritzea, ez? Sektore batean gauden hori, elkarren talkan jarri, nork irabazten duen, eta lehiakor horrela izatea bultzatzen gaitu, aldiz, Artzai gazta elkarteak begiratzen duena da kontrakoa, elkartasunean eraiki behar dugula gure etorkizuna. Hoi da, dudik gabe. Bakoitza gure etxean, gure interes propioa defendatu dezakegu, eta, aldi baren, ongi dago, baina dudik gabe momentu honetan, ez bagara sektore honetan, ez bagara elkartzen, gauza gutxi dugula lortzeko, batez ere gure eredua aldarrikatzeko, eta gure lan egiteko modue, aldarrikatzeko eta defendatzeko, ez? Orduan, beharrezkoa da, elkarlan bat egitea, eta baita ere, konsumitzaileekin eta gizartearekin zubiak eraiki, ez? Eta harreman hori estutu. Elkarren artean elkartuta beti ere dena erresago eta elkarren bat bertzetik ikasten dugu. Oso importantea da elkarren laguntza eta azkenean ez gara kompetentzia. Lankidea gara, erranen dugu. Lankidea oso bitxia, garo. Artzaintzaz ari garenean, milaka urte batzutaz ari gara, Euskal Herria meintzat, herriak eraikiz, elkarlanak sustatuz, eta gure landa eremua horrela ezagutu dugu, agian jendeak ez du ulertzen, edo hiritik ez da hori ikusten, baina auzolana eta elkarlana izan da aurrera egiteko modu bakarra, ez da? Nolabait ere Artzai gaztak horri heltzen dio, ekarpen hori ere egiten dio gizarteari, ikuspegi hori?
Idudi gabe. Artzai gaztan barrenen bai, auzolana importantea da, ez? Badaudela azokak prestatzeko, txapelketak prestatzeko, mile gauz egiteko, eta denak elkarrekin biltzea, hitzeitea, aurrera egiteko gauzek oso importantea da, ez? Eta esan duzun bezala, ez? Gure ereduen atzetik badagola ez bakarrik gazta, baizik eta herri bat, eta hizkuntza bat, eta auzolana, eta paisaia, eta hoi dena Artzai gaztak aldarrikatzen du modu iraunkor bat bezala, ez? Orduan, auzolana, elkarlana ezinbestekoa die. Hortaz, Ainhoa, gazta zati bat jaten dugunean eta artzai gazta zati bat jaten dugunean, esan dezakegu guzti hori defendatzeko pauso bat hartzen ari garela bezero bezala? Noski, zu gazta jaten duzula, paisaia mantentzen duzu, inguru giroa, gure kultura, gure bizimodua eta gure kalidadia. Azkenean gure ardilatxak eta gure bertakoa da, eta produktu honeko produktu bat da, eta dena elkarlanean dena bultzatzen dugu. Azkenean kultura, mendiak, dena, bai. Asistentzia teknikoa, azpimarratzen da hemen. Eta hori jendeak esan lezake, zer da hori, ez? Zer da artzai batendako asistentzia teknikoak? Zer suposatzen du asistentzia teknikoak? Neri dena, suposatu dit. Gazta egiteko manera, modua, esne kalidadia, dena. Osea, kontrola. Artzaiok gero eta ez gaude bakarrik ikuilutan eta gaztategitan, ez? Gero eta exigentzi gehiago daukagula, bai burokrazia aldetik eta bai arlo desberdin aldetik. Eta orduan, bakoitze gure etxen gurea egitea aparte, mile gauze dauku, mile frente dauku heltzeko, ez? Orduan, asistentzia teknika zer ematen digu? Segurtasuna, dudik gabe. Segurtasuna, osasun sailean aurren, bai edozein arazoa sortzen bada, eta hori beharrezkoa da, aurrera eramateko ere bai, esnen kalidadea, kontrol analitikoak, hoi dena asistentzia teknikoari bitartez egiten dugu, eta beharrezkoa da. Zuk antzematen duzu, Ainhoa, behar hori. Abiatzen duzunean zure proiektua, horrek zure eguneroko lanean, ze volumen ordezkatzen du edo zer suposatzen du lan guzti horre? Zu egiten duzu eguneroko lana, baina edozein zalantza, edozein gauza baldin baduzu telefono baditzeko elkartera eta asistentziak arazoiek argitzen dizkizu. Inongo arazorik gabe eta bakarrik ez dakit egia da taldean egon gabe ez dakit nora jotzen alduzun. Nik uste zerbait darik horrezkoa ikusten dut nire egunerokoan. Honek balio lezake baita ere aldarrikapen bat egiteko, ezta? Guk azkenean elikagaiak egiten ditugu, eta oso konprometitua gaude elikagai horiek gure osasunean, gure herriaren osasunean daukan eraginan, positiboa izan dadin. Azken finean oso gauza serioa da. Eta beraz, beti defendatu izan dugu elikagai horiek, zuk oso ongi azaldu duzun bezala, Marta, gazta horiek gero eta hobe egin behar direla. Eta hobe esaten dugunean, baita osasunaren ikuspegitik. Askotan gertatzen zait, agian honekin luzatzen naiz pixka, baina gertatzen zait gizarteari begira hartzen naizenean gizarteak ikusten gaituela etxai bezala zentzu horretan, ez? Beraien osasun arazo eta sortzaile nagusiak gu garelakoan. Zer esan beharko genioke artzai gaztatik gure gazta jaten duen bezero bati edo gizarteari? Nik oso garbi dauket. Lehen sektorea oso zabala da, gizartea bezain anitza eta zabala, ez? Eta orduan, artzai gaztak ze defendatzen du, hitz egiten ari gara eredu batez. Eta eredu oso konkretu batez, ez? 2019an artzai gaztan hasi ginen barne eztabaida prozesu bat, non finkatu nahi ginen pixkoat gure ereduaren ezaugarrik, ez? Eta, momentu hortan bi puntutik edo bi hildotik abiatu ginen, ez? Alde batetik, hartzaiok aldarrikapen bat eduki dugun betidanik eta izan du da industria eta prozesu industrialatik aldentzea. Eta beste aldetik ere bai, gure nortasuna edo gure identitatea sortu nahi ginen edo iraiki nahi ginen, baino gure aniztasuna ere bai kontutan hartu. Eta hori guretzako oso importantea da. Ze hartzaio gara, Euskal Herrian punto desberdinetan kokatuta gaude, baliabide desberdinak ditugu, baino denak defendatzen dugula eredu hori, ez? Estensiboa, iraunkorra, txalde familiarrak,
Ingurumena eta animalien ongizatearen errespetatzea eta hartzaiok duintasuna ere bai aldarrikatzea, ez? Orduan, ez dela gauze bera, Orbaitzeta baten edo Beizaman Gipuzkoan ekoiztea edo Arabako Lautadan, ez? Orduan horregatik guretzako errealitate desberdin guztioi kontutan hartu nahi ginun, gure eredua transmititzeko gizarteari, ez? Eta hoixe da desberdintzen gaituena, eredua. Ereduaz ari garela, justo hurrengo bideoan hortaz hitz egiten digu. Hartzaiak, beraz, inportaz bazaizue, ikusiko dugu. Pues ongizate baldintza gehien bat gure gaztan da nabaritzen dena da, hori behar dena estensiboa alden guztiak kanpoan. Beti ez da erresa izaten egun, baina alden guztiak kanpoan. Jana alden gehiena etxekoa eta alden garbina, eta horrek gero onura gaztan ekartzen du. Oraindik ikuluan gero xagoateako txugu, eta baina negun hilabete pare bat ikulu neoten di, baina gero erabat eiak larrean. Udara guztin, neguan hemen eta gero udaran mendin, baina alden guztia kanpoan. Tira, guazen atalez atal. Hitz egiten dugunean jasangarritasunaz eta ereduaz, hitz egiten dugu animalien ongizateaz, hitz egiten dugu baita ere inguru giroaz eta natur baliabideetaz, gizarteaz, elikaduraz eta noski lanaz. Animalien ongizateari dagokionez, nekazaritza edo abeltzaintza estensiboa izateak eukiko luke hor erdigune kapazidade hori? Dudik gabe. Azkenen, barne eztabaida prozesu hortan, ez, zertan oinarritzen da, ez? Ingurumenaren zaintza guretzako ezinbestekoa da. Berez, ardiaren 50% baino gehiago belarra da, etxeko belarra, eta kanpoan jaten duna. Horrek ze esan nahi do, larren mantentzea ezinbestekoa dela guretzako, eta baita larre emankumenen bultzada ematea, ez? Hor, zuk esan duzun bezala, mendia, ze garrantzi edun mendia guretzako, ze garrantzi edun larrea guretzako, eta hori gizarteak Euskal Herria hain polite da, ez? Paisai bat daugekulako, eta guri esker ere bai alde handi baten, gu kudeatzen dugula eta arduratzen garela konpromisu handi batez, hori dena kudeatzeko, ez? Ainhoa, zuen kasuan, jendeak ulertzeko hau egutegi batera nola eramaten den. Estensibidadea zer suposatzen du zuen kasuan? Nola egiten duzue maneju hori? Berez, udan, hemen herrian berua dagolaik, mendira eramaten ditugu, eta bertako larretan egoten dire freskoa egoteko eta ongizate hobia izateko ardiak, eta gero neguan bajatzen ditugu menditik, baina inguruko belaietan egoten dire alik eta denbora gehien. Denbora oso txarra baldin bada, sartzen ditugu bereiendako ere ona delako hoi, baina alik eta gehien kanpoan egon beharko dute. Ardia beren ingurua hori da, kanpoa da. Eta ze garaietan daukate bere esnealdia, ardiek, ze jendeak pentsa lezake? Gaia ezagutzen ez duen batek pentsa lezake ardia etengabe dagoela esnea ematen? Ez, errespetatu behar dugu beren ritmoak. Orden, abendutik irailera, abendutik ekainera barkatu, esnea sortzen dute, baina gero hortik mendira joaten direnean, eta erditzen diren arte, abendu arte berriz ere ez dute deusi izan. Beraz, gazta ere denboraldiko produktu bat bezala ulertu behar da. Oida, gazta ere sasoi horretan da, abendutik ekainera. Marta, anistasun handiaz hitz egin duzu, Euskal Herria anitza da, klimatologikoki eta orografikoki, beraz, egutegiak ez dira berdinak izango leku guztietan, baino gauza batzuk aman komunak izango dira. Zeintzuk dira ezberdintasunak eta pixkate izan daitezken ezberdintasunak? Zuk esan duzun bezala, ez, orografia, klimatologia leku batzutan igual hasten diela lehenago, beste batzutan berandugo, segun parton arabera eta, baino dudik gabe, denon aman komunen daukaguna da, etenaldi hori, ez? Animalien ongizateari buruz hitz egiten ari garenez, Ainhoak esan duzun bezala, ez? Ziklo horiek errespetatu beharra diela. Eta inguruarekiko, animaliarekiko, pertsonarekiko beti errespetu zaigala hitz egiten, ez? Hortaz zaigala lanen gu errespetuaz eta gure baliabideek zaintzen. Eta hortaz ari garenean, esaten ari gara hori balio erantsi bat dela, badagoelako beste errealitate bat. Alegia, etengabe esnea sortu eta ekoizten duen agroindustria bat, ezta? Hori, modelo desberdinek daudela, eta, gu
guri tokatzen zaigula gurea defendatzea eta gurea aldarrikatzea, ez? Jakiak ekoizteko ez da nik ustet ez dela dena balio, eta, bueno, guretzako hoixe da importantea, transmititzea gizarteari zen olako lana egiten dugula, gainera luzatzea esku ere bai gure etxaldetara etortzeko, ikusteko eguneroko lana, nola egiten dugula lana. Nik uste dut, igual kanpotik ez da batzutan ikusten, baina bertaratzen direnean, konturatzen dilea zen olako lana eta ze esfortzu dagoen gure lanaren atzetik, ez? Eta ze balioak babesten dugula, ez? Hori da, luzatze hori. Aldi berean, azkenak errespetatzen dituzu, beren ritmoak eta ongi daude zeinduak. Naiz eta lana izan, beraien ritmoak mantentzen dituzu eta beraiek ongi daudela ikuste ezaten ere, bai? Eta gainera, beraiek ongi egoteak urrengo pausua dakarrez, esan dugu atalez atal joango garela, urrengo pausua da ingurune hori zaintzea. Azken finean, animali hauek bezain ongi, ardilatxaz ari gara, bertako arrazetaz ari gara, hauek bezain ongi ez dakite ekosistema hori zaintzen beste arraza batzuk, beste abere batzuk, edo beste sistema batzuk. Gure ingurua beraiek egokitu dira ingurura. Eta gure mendiak eta dena guk ikusten dugu beti ardilatxakin. Guk ez dugu berte ikuspegi, txikitatik ikusi dugu Euskal Herria ardilatxarekin belaietan eta zerbaitengatik izanen da. Hori da, ongi egokituta daudela, hemengo baliabidei, ez? Orduan, zentzurik ez daukena da, kanpoko arrazak ikertzea, horrek dakarrena da, barren egon beharra diela, ez? Zergatik ez daudelako itxuta, gure inguruan, ez? Orduan, defendatzen duguna da, hori, altxor bat esan dugula, eta altxor hitz haundikin esan beharra dugula, ze hartzai gazaren atzetik lehen esan duten bezala. Neri beti gustatzen zait esatea, baserri bat dagoela, histori bat, herri bat, eta kultura, paisaia, eta batez ere, belaunaldiz belaunaldi transmitututako edo jasotako ondare bat dela, ez? Eta hoi dena, guk ez dugula gezur esaten. Gure eguneroko lanarekin egiaztatzen dugula, badagola lan egiteko modu hau, eta belaunaldi berrik ere bai, ikus dezatela ere bai, aukera bat dela, ez? Beste lanbide bezain duina dela, eta, badugula gauzek aldarrikatzeko eta esateko. Eta aberasgarria dela. Hori dela. Aberasgarria esaten dugunean, noski jendeak eraman dezake oso modu abstraktora, ez? Paisaiaren balioa, baino ikerketa asko dauzkagu, Euskal Herrian. Bisitariak datozenean adibidez, zer dan gehien baloratzen dutena, gure herritik, eta lehenbiziko postuan beti paisaia agertzen zaigu. Bestetik badaukagu errealitate bat da, eta da deskarbonizazioaren beharra, bai? Eta zentzu horretan gure landareriak eta gure bioaniztasunak daukan garrantzia, eta ikerketa guztiek erakusten dute, ardiek eta artzaintzak ze garrantzia duen hain zuzen ere deskarbonizazio prozesu horretan. Beraz, abeltzaintza eredu bezala jasangarriena, eta ez bakarrik jasangarria, baizik eta ekarpen positibo bat egiten duena, ezta? Eta gero bestetik, paisaiaz aritzen balin bagara, hitz egiten dugu ondare batetaz. Natur baliabideetaz, baliabide horietatik bizi garelako, eta noski horren zaintzan artzaintzak daukan garrantzia, ez. Hirugarren pauso bat egongo litzateke, animaliekin, jasangarritasuna, estensibidadearen bitartez egiten dugu, ingurunea zaintzen dugu, baina eske elikagaiak sortzen ditugu. Nola ulertu behar da gazta elikagai bezala, Marta? Baserri guzitan eta beti izan dugu, ez? Gazta da, igual orain beste modu bat ikusten da, baina eguneroko tasunean beti gazta zati bat egon da etxe guzitan, ez? Eta hori nik uste berreskuratu beharra dela, badakigula gizarte baten gaudela non grasak, non histori guzi hauek, baina badakigula grasa desberdina daudela ere bai, eta hori gurea esan dugun gauz guziarekin, estensibitatea, belarra, ez dakize, badakigula grasa onak diela, gure osasuntsuak, ez? Orduan, behar da, gaztazati bat etxe guzitan, eta gainera, nik uste dut hurbildu behar garela eskoletara ere bai, umei, pedagogia ere bai egiteko etxeetan, hori lantzeko eta elikagai
ezinbestekoa edo, ez dakit nola esan, gure alimentazioan, elikaduran. Elikaduran oso interesgarria da gazta, esaten duzun bezala, jendeak ez du jakingo, baino proteina iturri oso aberatsak ditu, mineral aldetik ere oso interesgarria da, kaltzio asko eskaintzen digu, oso elikagai aberatsa dugu, eta gainera grasa beharrezkoa da, noski, eta bereziki grasa mota hau oso importantea da elikadurarako. Eta badauka gauza interesgarri bat, jendeari pentsarazten lagunduko diona, eta da, nolabait ere elikagai bat gordetzeko sistema zaharrenetarikoa daukagula gazta. Alegia esnea, mindu eta txartu egiten dela, eta gazta bere horretan bakarrik elikagai bat kontserbatzeko sistema aintzinakoena, eta iraunkorrena izango dela, ze gaztaz ari garenean milaka urtetako altxor gastronomiko batetaz ari gara. Hombre, gure Arbason garaian horregatik zuten denak gasna, ez? Zuten frigorifikorik eta olako gauzak, eta txeguzitan bazagon gasna. Osea, zerbaitengatik izanen da. Gazta egin behar da, eta hartzai gaztakor funtzio bat dauka, eta funtzio horretaz ere hitz egiten digute. Ikus dezagun azkeneko bideoa, eta bukatuko dugu honekin solasaldia, bai? Burokrazian da gero eta aldean lan gehiago dago eta zaila dago, eta asistentzia teknikoakin eta asko laguntzen dizue, eta gero komerzializazio talde bat dago, gazta saltzeko, ezin duen laguntzako, eta hasieran eta hori oso ongi etortzen da, porque klientea behar duzu, eta soluzio bat da hartzai gaztan niretzako bintzat, eta oso ongi funtzionatzen duna. Urtean bi asamblea izaten dira, bat orokorra bi orokor, eta gero junta bat dago, eta bilerak egiten die, gauza dauden, eta gauza nola dauden ikusteko, eta arazoi aurre egiteko. Hartzai gaztaz ari garenean garbi gelditu da, ze importantea izan da sozialki, elkarlana eta auzolana bultzatzen duen eredu bat daukagulako bere horretan, inguru giroa zaintzeko ezinbestekoa dela gure ingurua, gure naturbaliabideak eta ondareak zaintzeko, baino bada beste funtzio bat, ez duguna ahaztu behar eta gizarteak ulertu behar duena da, lana egiten duenaren jasangarritasuna, horri begira egiten duen lana, ez? Gazta egitean egiten den laguntza, asistentzia teknikoa, sakondu dezagun pixka bat jendeak ulertu dezan horretan, sektoreari nola laguntzen dio, zein izango litzateke hartzai gaztak eskaintzen duen zerbitzu zehatza, Marta? Hartzai gaztak hori zerbitzu desberdinek eskaintzen ditu, ez? Horietako bat asistentzia teknikoa da, Ainoak esan duen bezala, ez? Gaztategi aholkularitza bat, martxan jartzerakoan laguntza, osasun sailen aurren auditoriak edo arazoak sortzen badie hortan dago, eta baita ere, egunerokotasunean ere, arazoak sortzen badie gaztan elaborazioan, eta soluzioak edo laguntza emateko, ez? Gero baita ere promozioa egiten da, azokak egiten dira, txapelketak egiten dira, eta hori da, gizartean ere bai gure lana edo gure gaztaren balioa jartzeko balio dute, ez? Eta baita ere, ikerketa eta garapen proiektuak ere bai egiten dira, beraz oso, zerbitzu zabalak dira eta puntu desberdinak hartzen dutela, ez? Batzutan ikusten dena da, asistentzia teknika gure egunerokotasunean, baino baita ere badagola garapen proiektuak eta hainbat gauz, sektoreren alde eta gure onurako. Ainoa, hartzai bezala, zuk zein esango zenuke behar izan duzun asistentzia horretatik zuretzako garrantzitsuena izan dela, edo zure esperientzia personaletik zeintzuk praktika dira nolabait ere gehien erabiltzen dituzunak? Ni pixka batena, asistentzia tekniko eguneroko lanan, produktuak lortzerakoan ere badago talde bat, hortik lortzen dugu, beraiek laguntzen digute lortzen, lankideak edo bertze hartzaileak ezagutu, beraiekin solastu, balorea eman, igual nik ez nion ematen bazuen balorea, eta elkartean bitartez ikusi dut baduen baloria eta garrantzia gure produktuak, eta pixka batena izan da. Esan behar dugulako, hartzai gazta batek zigilu bat aramala, hartzai gaztakoa dela ziurtatzeko. Noski, hemen ez daukagu irudi hori erakusteko,
baino deskribatu zazuen nolakoa da zigilu hori, jendeak nun topatuko du. Bai, bueno, gure marka kaikue da, betiko kaikue, guretzako importantzia handia daukela, batez ere gure esentzia eta gure identitatea adierazten dulako, ez? Eta, bueno, etiketan agertzen da, eta importantea da. Jatorri izendapenan barruan ere gaude, batzuk, 189 baino gehiago Idiazabal jatorri izendapenen barrenean gaude, beste batzuk erronkari izendapenean ere bai, eta badaudela artzai batzuk jatorri izendapeneri gabeko markak sortzen dutela, ez? Baino gure marka kaiku hori da eta etiketan agertzen da eta erresa da ikusteko. Kaikuarengatik bitxikeria bat kontatuko dut, kaikua bada euskerarekin orain arte bizirik herri honetan gelditu den elemento zarrena. Esaten da, kaikua eta kaikuaren formarekin bakarrik Euskal Herrian existitzen dela mundu osoan horrelako ontzi bat, eta ontzi hori gure basoetatik ateratzen den enborrarekin egiten dela. Eta gaur egun arte iritsi zaigu, adibidez, ez bakarrik simbolo bezala, oraindik kaikugileak baditugu, kaikuak egiten dituztenak, eta bitxia da, ze garai horretatik bizirik, gutxienez, garai horretatik bizirik daukagun beste elemento bizia, hizkuntza daukagula, ez. Beste gauza guztiak dira lurrazpitik berreskuratu ditugun fosilak eta horrelakoak, ez. Kaikua eta hizkuntza badauka garrantzi bat Artzai Gaztarentzako baita ere euskarak, hizkuntzak eta herri honen nortasun kulturalak, ez da? Bai, dudik gabe. Gu artzai gehienok eskualduna gara. Berez, gure hizkuntza eta gure kultura, artzantza eta euskera dena lotu dago. Ibiltzen diren hitz gehienak eskualduna dire, berez, bai. Bada nekazari bat, gaur egun erdalduna den Nafarroako eremu bateko nekazari batek behin esaten zidana, eta zen, nire ogibideak, nekazaritzak eta abeltzaintzak behartzen nau, ezinbestean euskal hitzak erabiltzea. Zen nire ogibideari erantzuten dioten behar batzuk oraindik hizkuntza edo hitz horietan erabili behar dut. Ze lotura daukan hizkuntzak zentzu hortan, nortasuna eta nekazaritza eta laborantzarekin, horrela ulertu behar da, artzai gazta euskeraz izatea, ez? Hori da, bai, dudik gabe. Azkenen, esan duten bezala, ez? Gure gaztaren atzetik, herrie dago, hizkuntza, paisaia, baserria, eta hoi den aldarrikatzen du artzai gaztak, berez, balore eman barria diogula, gu hartzaiak bezala, eta baita gizarteare. Eta nik uste batzutan ez jakintasun handie dagola, igual gure partetik ere bai, ez, transmititzeko garaien kostatzen zaigulako gure balore hauek sinistea, aurrena sinistea, eta gero trasladatzea, berez, saio honekin seguraskire argi geldituko dela. Eta hori da saio honen helburua. Azken finean, modu xumeenean lortzen badugu ere, gogoeta hauek jendartearekin partekatu eta geltoki honetan, geldiune bat hartzeko, beste gizarte bat, edo gutxienez beharko genuken gizartea irudikatzeko, hausnartzeko eta erakusteko bide horretan lanean ari garela erpin askotatik, eta hauetako erpin bat dela elikadura burujabetza, nekazaritza, abeltzaintza egiten duen herri bat, eta horretan aurrera egingo dugula. Mila esker Marta Ainoa bertan egoteagatik, eta mila esker bereziki egunero zuen lanean egiten duzuen ekarpenagatik. Zuri. Zuri eskerrik asko.